Taldeak behar du bere bezalako tipo bat barruan, batez ere lan asko egiteko, taldeari asko laguntzeko eta defensako lanean, baloi geldietan horruntzeko baloiak. Rosek falta egin dio Ruben Durani, hau lurrean bueltaka ikusi dugu, lurrean geratu da oraindik, azkenean bere taldekideek falta azkar atera dute, tekinik atera gabe gainea. Pardo baloiarekin, Arkaitz. Baloi sakona Kolinasentzat, ezin iritsi, ondoko marratik kanpora joan da, ateko sakea, Isa Oterminek aterako du, berotzen, hor jarraitzen dute, Sanseko jokalari aurkiko guztiak, hau da, atezainak kenduta, Etxe Baguren, Txomin eta Eneko Aizmendi, hiruak hortxe dira, Real Unioneko beste hiru, Neko Romo, Carlinos eta Bolaños, lehen Alamo ere ikusi dugu, orain Alamo ez dago, berotzen, ez dabil berotzen. Kadamuro, baloi atzera. Dolotu eta ondo itxita daukate. Sansek arriskatu beharko du, barruti jokatzen hasi beharko du, barruti jokatze horrek arriskoak ekartzen ditu, baloiak galtzerako eta bar, baina bueno, hortikan egin behar du min. Egalak eta ondo beteta dauzka, oso zaila da, oso previsiblea da, hortikan min asko egite. Baloi ona, Jonathanen jarraitzen du baloiarekin, eskuien Arkaitz. Pasa ez da ona izan, kontrolatzea lortu du balere, Kolinas. Biolanen jarraitzen du baloiarekin, hiru arerio zituen azkenean kendu egin diote baloia. Aserre, bi amaika zenbakiak. Ez dago faltarik, hor Alegrek. Txartela ez da horrentzako, txartela izan behar zuen Javi Rosentzako. Urrengo falta uste berak egin duela eta berarentzako. Baina Josu Ozkoidik ez dio zertxo ere egin. Alegrek provokatu egin du bakarrik. Bai, jarraitzen utzi du epaileak. Hor, hauxe izan da. Bai. Atzera egin du, Ozkoidik. Atzera egin du. Bankari sarrari eutxi egin dio, asarratu egin da Iker Alegre. Eta hurrengo jokaldian Rosek falta egin du. Eta gero, ez da gitzen izan dan, ia Real Unioneko jokalaren gainean erori da, edo hanka bizkarrean jarri dio. Azkenean txartela falta egin ez duenak, ikusi du. Josu Ozkoidik. García. Ondo atera du Rosek. Ladero, baloia gora. Garbi dago hemen, Bai. Hemen tontokeri gutxi. Baloia urruti ipini. Jendeari etzaio asko, Real Union irabazten ari da eta, gustatuko zaio, baina... Zaio hainbeste importa Unionetan. Hori da. Gustatu ez. Gustatu gutxi. Importa asko, atea utzen ugitzea eta hori balima da gaurko jokoa, horrekin konformatu behar, ez? Kontua da, arratsaldeko 6etan 3 puntuekin. 3 puntu ugitzea, ez? Jute. Hori da garrantzitzen, eta momentuz hori lortzen nahi dira, baina... Jokoz kanpo, Jonathan. Alamo ere berotzen ari da, lehen ez esan dut. Alamo berotzen ari da, Romo eta Carlinosekin. Hor ikusiko dugu. Bai. Agian pixka bat aurreratuta. Alegre eta Arkaitz berriro alboko sakea Sanserentzat. Alamo aterako du, Kodrok ere aldaketaren bat egingo du. Normalean Txomin aterako du. Nik uste bizitasun puntu bat behar duela taldeak. Eta Txominek emango dio hori. Eibarre eman zion. Eta gaur ere emango dio. Joseba Beitia oso gutxi sartzen nahi jokoan, norrezkerre galean ipinita. Josu Ozkoidik txartela ikusi du hain, baina iruditzen zait berak neurtuko duela hori, ez? Ara, pase arriskutsua, epaiak ez du faltarik adierazi, etxekoak Aserre epaiarekin falta eskatzen ari dira, Arkaitz iritsi zaio, Real Unioneko jokalari bat lurrean, area barruan lurrera joan dena Kolinas izan da, penalti bila, Gaztainaga oso Aserre epaiarekin, Real Unioneko jokalariak Aserre Sansekoekin, Ladero da lurrean geratu dena, fuera esaten du Galen jendeak.
Aztoratu eginda apurba partidua eta Txomin Barzina heldu da. Hor ikusiko dugu. Ez da penaltirik, ez da. Berak sartu du gorputza. Ez dio ez derrin Landeirak. Hor eskatu dute. Galdo horretan falta. Etxekoek. Eta Txomin. Eta Alamo. Biak sartzeko prest. Aldaketa lehenengoa. Real Unionek egingo du. Gola sartu duen jokalari Abadoa. Baixada bai, Luis Max zelaia utzi eta Javi Alamo Mallorcak utzitako jokalaria berdeguneratuko da. Zapatilla diztiratsuekin da, gaur jokalari erraldoia ikus dezagun bere azken minutuak ere diztiratsuak diren. Txalo zaparra da Luis Marentzat. Gol ederra sartu du. Miguel Solaren lehen aldaketa izan da. Ze planta, Alamok. Bai. Gabarain. Ni asko gustatzen jokalaria. Jokalari hona da, ni ala irutzen zait. Falta zaion puntu bat, ez, askotan izaten da, eske gol gutxi egiten du, bai. Non jokatzen duen ere ez da errezako laitean, handikan. Gehiago dago, gola emateko, jokaldiak egiteko, ez? Golak egiteko baino. Baina... Bai, duen gorputzarekin koordinazio oso ona dauka. Baloiarekin badaki zer egin, ondo eramaten du. Eta gero korrika batzuta motela ematen du hankaluz horiekin, baina beste atzelariarekin lehian ikusi dugunean oso ez azkar-azkarrak, baina luzeak eta bai. Eta baloia kontrolatuta, gainera, askotan. Taldeak behar du momentu honetan, Taldeak behar du alde hartatik jokatzea. Arkaitze katzera Toñori azela jarditik. Iñigo Martínez. Rubén. Kadamuro. Iñigo Martínez. Gaztañaga. Baloia zapaldu berriz ere atzera, ez du zirrikiturik ikusten. Iñigo Martínez eman dio berriro. Honek egalera, Kadamuro. Ozkoidiren pasea beitiarentzat, ezin honek baloia kontrolatu. Goikotxea, Ruben García. Gaizki, idea ona da. Hori da pixka Real Union jokoa, ez? Baloia lapurtu eta egaletan ipinik asa honetan ondo zegoen. Alamokan, minin dezakelako, ez? Baina pase oso kaskarra izan da. Baina ikusten da Real Unionek utzi egiten diola Sanseri baloia. Gu hemen gaude. Gola gu gehinda dukagu. Eta bergaizeaten gola egiteko, Arrisko batzuk hartu, zan nahi dut, baloia asko ematen dio Sanseri. Gertatzen nahi Sanser ez du asmatzen. Eta gero begira, lotxarik gabe. Iruditzen jendea sartuko dela. Bai, jendea sartuko dela, iruditzen izan. Talde gusten du horratzen sartuta, eta ez dura zertxore jokatzen, eta urduritzen hasiko da gainera taldea, eta kontu. Baina, bueno, momentuz, Sansek ez dio minik egin. Ros. Gabarainek moztu du buruz, Duran, baloiona, Alamoren desmarkea Iñigo Martínezen moztu du. Iñigo Martínezen pasea orain ez dago jokoz kanpo, ea kontrolatzen duen bai. Erdiraketa, alboko sake izango da, Kolinasen erdiraketa kanpora bota duelako Gabarainek. Eta aldaketak, Joseba? Alaxe da bai, aldaketa festa badirudi jarraitu egingo duela aldaketa festak, eta horrekusten duzu moduan Joseba Beitia, Mutrikuarrak zelaia utzi, eta Txomin Barzina zelairatuko da. Sandu Juana neglen? Etzela saia asmatzea, Bueno, zuretzako ez. Hortxe aldaketa. Beitiak utzi du zelaia, Txomin berdegunean, kalari azkarra, bizia. Zuzena. Baloia hartu eta aurrekoaren bila joaten da eta luze jokatzen du, esan nahi dut sakontasun askorekin. Joseba Beitia beste estiloa da, baloia oinetan gehiago. Ara, erdiraketa, hor erdibidean geratu da Otermin. Ez da Sanseko inor ausartu, ez da Jonathan ausartu, hor zebielako. Eta azkenean baloia harrapatzea lortu du Oterminek. Eta Real Unionek ere aldaketa Eneko Romo berdeguneratuko.